Bueno, egia da gu ondo hasi gehala liga, eta, bueno, haiei kostau zaiela pixka tastea, baina, bueno, nik uste partio hauek ezberdina diala, ez gehala fijau behar aurretik aninduten partioetan, baizik eta gaur, asteburu ontan eukiko egun partioan, eta badakigu asteburu egiten badegu egin degun lan hori asteburu hontan egiten badegu, ba ikusi genuen Euskal Herriko Kopako finalean, ba bueno, izugarrezko lan egintzun taldea eta garaipena lortu genuela, así que nik uste hori da la pizka dinamika eta hori da lana. Nik uste bakigula hasieratikan bukaera arte intentsitatea altua eduki bar dela partiduan. Behaiek intentsitate hori sartzen dute partiduro eta jeisten badugu intentsitate puntu bat aurreratu ingo diala haiek. Horregatik anik uste intentsitate maila hori mantentzen badugu lehenengo minututikan partidu bukaera arte nik uste garaipena lortu alko egula.